It's okay, KK, in my head. Katuak, etxera, berziklapena, berziklapena, Mundua aldatzen alda legeak errespetatuz? Eta planetaren legeak guk errespetatu ditugu? Bai, Jokin, niri legeak errespetatzea ez zait gehiegi gustatzen, ordean naturalen legeak errespetatu beharko genituzkela uste dut. Honi buruz hitz egiteko Nikolas Goñi daukagu. Euskal ikerlaria dugu Nikolas Goñi. Bizi elkarteko kidea da 2012tik. Larrialdi ekologikoei aurre egitea du helburu mugimendu honek. Biziren ekintza eremu nagusia Ipar Euskal Herria da. Bizi mugimendua berez 2009an sortu zen duela 10 urte. Kopenhageko COP15 klimari buruzko gailurraren urtean. Eta bere sorreratik bi ardatz uztartu nahi zituen. Alde batetik klima larrialdia, edo orokorrago larrialdi ekologikoa, eta bertzaldetik justizia soziala. Duela 5 urte adibidez antolatu zituen bizi elkarteak ekintza simboliko batzuk. Bankuen bulego batzutatik aulkiak kenduz. Horien ondotik banku batzuk, horietatik adibidez HSBC, tribunaleratik horri zituzten, ekintza horietan parte harturiko kideak. Eta leporatzen zioten taldean eginiko lapurreta, edo erderaz vol en reunion. Eta azkenean, auzi hori mediatizatu zen, akizen gertatu zen, eta aurkiak baino auziaren gaia izan zen, bihurtu zen banku honen zerga iesa, hori nahi baikinuen salatu. Bizi elkartean baduten ibera bai happeningak egiten, baina hemen moaken ez gara txarto defendatzen. Kaixo, Itziar naiz, eta zuri hiriko bizitzatik landako bizitzara igarotzea gustatzen zaizunari, gauza berri bat erakutsiko dizut, nutrizionala. Gorotz ekologiko jangarria. Gozoa. Kaixo, Itziar naiz, eta zuri hiriko bizitzatik landako bizitzara igarotzea gustatzen zaizunari, gauza berri bat erakutsiko dizut. Kaixo, Itziar naiz, eta zuri hiriko bizitzatik landako bizitzara igarotzea gustatzen zaizunari, gauza berri bat erakutsiko. Kaixo, Itziar naiz, eta zuri Anelindan ez duzu uste frikitasunean ari garela erortzen? Kaixo, Itziar naiz, eta zuri hiriko bizitzatik landako